37. orrialdean daukagu 28. ariketa hau. Eta hemen eskatzen digute erro hauek errotzale komunean laburtzeko. Eta gero ordenatzeko txikienetik handienera erroak. Ordenatzeko konparatu izateko erroak errotzaileak izan behar dira barreinak, hori da lehenengo pauso, horrexatxik agintzen dabe laburtzea errotzaile komunera erro guztiak. Horretarako hartzen ditugu errotzaile guztiak 2, 3, 4 eta 6 eta hoien MKT kalkulatzen dugu. Vale? Kasu honetan MKT 12 da. Vale? Orduan, erro 7 izango da 12 erro 7 ber bitik 12ra bider 6 egin dugunez, 7 ber 6 egin behar dugu. Gero, 3 erro 30 izango da 12 erro eta 30, 3tik 12ra bider 4 egin dugu, beraz hau, ber 4. 4 erro berrogei izango da 12 erro berrogei ber 4. 4tik 12ra bider 3, beraz, ber 3. Eta amaieran, 12 erro 81 ber 6tik 12ra bider 2, ber 2. Hori lehenengo zatia egin dugu, eta orain ordenatzeko egin behar duguna da, jun kalkulatzen zenbadan kantitate bakoitza. Erro barruan agertzen diren zenbaki horiek. Eta gero, jakin da hori, egingo duguna izango da ordenatu. A ber. Lehenengo da, 7 ber 6. Egin duten dau, 117.000, 117.000, 647. 47 barkatu. 30 ber 4, 30 ber 4, emuten dau 810.000. Berrogei berriru, emuten dau 74.000. Eta 81 ber 2, 6.551. Orduan, txikienetik handienera ordenatzeko egingo dugu. Txikiena da 6 erro 81, bigarrena izango da 4 erro berrogei, hirugarrena da erro 7 eta handiena da 3 erro 30.